argitzen du. Giroa dugu goibel, gozaltzen dugunean, zarata hotxi gabe. Galera biatzen naiz, nire bakardadean. Egun motelunetan, betiko leku berean, eseririk nagoenean, lasaitasun izilean, nabari zaitut ondoan, betidanik betirako. Hitzen artean aditzen zaitut, betidanik betirako. Ukan induzun tabanaukazu, betidanik betirako. Hitzen artean aditzen zaitut, betidanik betirako. Ukan induzun tabanaukazu. Eskabidean taldea sortu izen 2012 urtean, hemen, Iturrama institutuan. Eta gure klasekide batek, Ulisesek, bere aitak oso lagunak zituen Lehendakariz Muertoseko taldekideak eta bere etxean egoten ziren eta berak entzuten zituen hainbat historio kontzertuei buruz eta nola pasatzen zuten eta orduan etorri zen hemen ateraldi batetan egin genuela Pasaiara, 4. DBH-en. Bai, hori izan zen momentu klabe bat. Zan zuten talde bat sortu behar genuela, Antonio bateria, Ulises gitarra, ni beste gitarra. Falta zitzaigun baxu jolea. Eta esan genuen, xanti izan alda gure baxu jolea eta uste dut lagun bat utzi ziola baxu bat beltza eta venga. Eta ni nola ez nekien ezer jotzen, esan zidatena besteko. Ni hauek baino urte bat txikiagoa nintzen eta justo hor taldean sartzeko esan zidaten. Kideak gutxinaka, elkartzen joan ginen eta harremana genuen artetik pixkanaka taldea osatzen joan zen. Bai, baina etzegoen ez helbururik ez aitzakirik ez ezer, sin más, egia esan. Ez genekien zenbat iraun bat zuen, saste bat edo orain arte bezala 10 urte, ez genekien. Eta pixkanaka ez genuen ezer ere argi, ez estilo aldetik ez ezer, baina genekien talde bat osatu nahi genuela eta zenbat eta jende gehiago animatu, hobe. Hasiera batean deitu behar ginen Espizofrenia. Eta, ez genekien zeren egin behar genuen taldea. Ze estilo jorratu behar genuen, ze punk edo, punk eska hoi kutre, zela momentuan jotzen zena pizka bat gure inguruko taldeak edo gustatzen zitzaizkigun taldeak. Eta gero ez daki zergatik, hasi ginen jotzen 80 hamarkadetako bertsioak eta hori reggae eta eska pizka bat hori ez dakit deskubritzen, Eta esan genuen, eskarekin zerikusia duen izenen bat, ere zela nahiko ohikoa ez, eskalariak, eskalofrio, eskalope, eskanoseke, eskabidean. Gogoratzen nahi zirela ensai batzuk, non, zegoen, ilusioa, borborka eta pila bat ginen super gogotsu, eta ez genuela ideiarik ez da zer jotzen genuen, baina ekiten genion atope ensaiatzera. Oran ziren super guai ensaia horiek. Entxeguak, ez dakit, orotarikoak, batzuk fundamento handikoak, non abestiak eta ongi ateratzen ziren, eta beste batzuk desastre hutsa. Baina gara, kaltze ginela astero, ikustu dut bitan aste tartean bat, eta gero larun batetan arratsaldean saiatzen ginen 3 ordu, 4 ordu egoten Gazteiraren etxean hemen, guk hasi ginen hor. Saiatzen 2 metro karratuko sala batetan beroarekin, baina jaten ginen horra a fuego, hori zen gure hobia ez gure bizitza, momentu hortan izan zen. Ni iritsi, gitarra konektatu eta dena topera. Volumena, kriston volumena, dena gorrak. Adibidez, egun batean ailegatu salara eta adibidez beste talde izan du kontzertua, ez zegoen bateriarik. Adibidez,
kartoizko kutxa bat hartu, eta pedalarekin Antonio bateria moduko bat eraiki, hortxe bertan. Kaja, esila batean jarri, eta kolpeatzera. Eta gitarra adibidez, baxu ampli batetan jarri, keston desastrea. Edo basua jotzen beste gitarra batekin, edo, bueno, apaina. Pasatzen genuen oso ongi, hasieratik izan zen, ez dakit, ez? Zagutu genuen beste modu, ez dakit, arratsaldeak pasatzeko edo gure artean erlazionatzeko beste modu bat. Egia da, ideia izan genuenetik, gero kide guztiak elkartu eta entxeguekin hasi, eta proiektuari pixat itxura eman geniola, ez? Eszenatokiraino iritsi arte, atzetik ere bazegoela lantxo bat. Bai, lehenengo kontzertuak Iturraman bi eman genituen, eta gero Santanan egon zen bat nahiko importantea. Izan zela gure lehen kontzertua publikoari eskainita. Alde Zarrean. 2012 hartan ikustut izan zela inauteritan, hori izan zen, hemen eman genuen lehen kontzertua. Talde bezala izan zela, ez dakit nolakoa izan zen, segurazki desastre da, baina, bueno. Eta gero izan zen Barainain, ez, edo... Bai, Barainaingo jaiak, bazegoela kriston jendetza, eta ez genuen espero. Barainain, jo genuela lehen kontzertua deitu ziguten, izan zen, larun bata gainera gauean, eta joan ginen, izen genuen beraiekin, eta ez ekarri ezer. Ez ekarri ezer gaur egun da, ekarri zuen kaja, platerrak eta bar, eta gu joan ginen ara, iritsi ginen soinu frogara, eta ezer gabe. Baina ezer, gu bakarri. Gitarra eta baxuan ikustu joan zela. Eta izezko instrumentak. Eta iritsi ginen, baina zer zabitzat, non daude gauzak, goñen, arratsalde osoa bilatzen ampli bat, nik platerrak eskatzen nire herrian. Zen kontzertu bakoitzan nola historia berri bat, zen ez genekien nola egin bar genuen, zer egin bar genuen. Eta hasieran baita ere, igo zen gure kuadriako bat, baita ere abestera hor Barainain, eta esan zegoen hori barruan ez dela ezer entzuten, ke pasada, ez, entzuten da kanpotik eta barruan ez. Eta guk esaten nion, tio, pasada bat da, ez dakit horrelakoa da. Eta historia zen guk ez genuela eskatzen monitoretatik ezer, eta bar, ez genekien zertarako balio zuten historia horiek, ez? Bai. Eta orduan esaten genuen beti, barruan ez da entzuten ez, karo. Genuen entzuten bata besteari, hori zen historia. Zen beste gauzak eramateko beste modu bat, ez, hasieran joaten ginen kontzertuetara, eta zen nola, ea zer aurkitzen dugun gaur. Niretzat hoberenak, egia esan da. Orain arte, ez hoberenak en kuanta infrastruktura moduan ez ezer, baizik eta, zerbait berria zenez, edo baite gogo batzuekin egiten genuela, orain da inertzia bat, eta lehen zen zerbait berria eta ezakit mundu bat deskubritzeko hor kontzertuekin, jendearekin ez dakit zer. Eta ez dakit, niretzat sentsazio hori da zaila berriz ere bizitzea, uste dut. Orduan geratzen ez, nire ustez horrekin. Eta justu hasiera hortan, gauza horiek aurrera eramateko eta kontzertu horiek aurrera eramateko, gurasoek lagundu ziguten pila bat alderdi horretan, ez? Azkenean kontzertuetara eramateko eta baliabidea jartzeko funtsezkoak izan ziren hasieran. Haiek ziren gure txoferrak, haiek ziren gure managerrak. Dena. Laguntzeko prest zeuden, edo zerrekin gauzak eramateko, edo eszenatokian ikusten bazuten arriskuren bat zegoela, edo gustoko ez duten zerbait, antolatzaileekin ere hitz egiten zuten, egoera kontrolatzen zuten, haiek ziren guretzako funtsezkoak. Eta gero taldea gora doanean eta gu geroz eta autosufizienteagoa garenean, beti egon dira gurasoak eta beti taldekide guztien gurasoak egon dira prest laguntzeko, bai Antonion gurasoak bere bajera jartzeko, bai Garatean gurasoak bere herriko etxea jartzeko, Martinezenak berdin, Imanolen gurasoak eta Izeba amonak jartzeko gauzak beti egon dira prest laguntzeko dena delakoan, eta hori benetan eskergarria da eta eskertzekoa da, zen haiek gabe ezinezkoa liteke gaur egun eskabian egotea dagoen tokian. Gurentzako, ez dira izan bakarrik beharrezkoak izan direla hasieran. Gaur egun ere parte dira, egunerokotasunean eta oso parte dira gure gurasoak. Nik ez nuen baloratzen benetan egiten zuten lana, baina orain ikusten duzu denborarekin ja. Baina momentuan, niretzat zen, gozar, nos llevan a tal.
O sea, ya como dau por hecho que nos iban a llevar. Influentzia izan dute gurasoek musikaren orduan. Zen jotzen genuen Antonioren amak pila maite zuen Lola abestia, edo nire aitak pila bat maite zuen Miguelin el Casero abestia adibidez. Abesti sinpleak eta errazak, jotzen ikasteko, eta gero guri gustatzen zitzaizkigun taldeen abestiak. Agian ez abesti gehien gustatzen zitzaigun abestia, baina bai talde horren abestia atera genuen abestia zakit. Gure posibilitateen barruan. Niregatik izango balitz, seguraski bertsioa jotzen jarraituko genuken. Osea, Tasiok behin uste dut Tasi izan zela. Joia ari ginen pentsatzen daramantzaguia urte pila eta ez dugu ezera atera gurea. Agian da momentua iraun genuen, inbeste generamala, zerbait ateratzeko gurea eta uste dut 4 edo 5 urte kostatu zitzaigula, zera ateratzea. Tasio aitzindaria eta taldekoak atzetik Laguntza, gindoazela. baina Tasio izan zen hor. Eta pixka bat ere agian inguruneak, ze ikusten baduzu, baziren momentu hartan beste talde batzuk ere haien abesti propioak ateratzen, eta horrek ere bultzatzen zaitu. Justo eskapadak atera zuen abesti bat, de baserritar baita ere atera zuten. Eta gu ikusi genuen, eta ateratzen dute gurekin dauden, pare-parean daude taldeak, eta hemen gure bertsioekin zerbait egin behar dugu. Eta hasi ginen konposaketa lanetan eto ezakit, eta ateratzen ustut Pipi abestia, ez? Lehenbizikoa. Pipi sortu zen, Sponfood, jokatzen genuen DBH-en, jostaldietan, egiten genuen Sponfood txapelketa. Eta jaten ginen hor, denok ikustera hori. Eta jarri zen modan, gure DBH-ko partidietan, abestea Pipiren abestia. Nik gorri hasi de rollo. Ez dugu egingo Pipiren abestia ez dakit zer. Eta ja Tasio ekarri zuen letra bat. Gero badago, arazoak dira abestia dela, pixkat gure egunerokotasuna islatzen duen abesti bat, non daude esaldi batzuk oso karakteristikoak, non? Esaten da Antonio berandu etorriela, Antonio ez dela etorriko esan digunean. Baina, niri jarri zidaten letra, baina baita ere Lander bere momentuan faltatzen zen, Nicolás, momentu hortan uzen genuen nola. Baina, beti zegoen zerbait, edo zigorren bat, edo. Izan zen besterik gabe, baditugu 4 abesti, guazen garabatzera eta jazta. Momentu horretan maketa sortzen da, Sound of Siren zen grabatua, Julen Urzaizekin. 2016. Maketa jartzen du berez. Ja, ez du izenik. Eskabaian, maketa. Hori. Ez du izenik. Ez du izenik. Eske gainera planteatu genuen eta... Ez ginen akordio batetara iritsi hori. Banatzeko premisa izan zen, nola guk bana geratzea, eta gero jende, gertua zen jendeari ematea, eta gero norbait ikusten baldin bagenuen kontzertu bat atera daitekela ez dakit non, bat ematea. Baina azkenean ez dakitola banandu zen edo ez, badago taldekide bat baino gehiago maketa hori ez duena. Helburua zen, telefonoak jarrita zeuden, kontzertuak ez lortzea, baizik eta pixkat ezagutzera ematea. Eta behin diska edo maketa hori grabatzera animatu ginenean, izan zen nola, zeo zer dugu gurea. Zeo zer kaleratuko dugu eta jendeak kontzertuetan zeo zer gurea entzun ahalko du. Hortaz, zerbait garrantzitsua da, guazen ongi egitera edo posible dugun hoberen egitera. Gu Arrosadiako txosnetan beti saiatu gara, ez? Hemen gure herriko eszenari espazio bat ematen, edo zein beste talde bati ematen zaizkion aukera eta baliabide berdinekin. Eta orduan, gure hiriko talde bat izan da, gainera nabari zela, taldeak lanketa bat zeukala atzetik, ezak zer, bazegon nola ez diogu espazio hori aiei eskaini behar. Izan zen konexio bat Arrosadiarekin lehenengo momentutik nahiko sendoa eta orain arte mantentzen duguna eta gaur egun da urtean gehien itxoiten dugun kontzertua, Arrosadiakoa. Aurten, 2022ko jaietan, beraik eskaini zuten beren burua Arrosadian jotzeko, azkenean, hainbestetan jo duten ez hemen, beren astapenetatik eta sentitzen zutelako hausonekiko zeukatela
konexio berezi bat, eta beren 10. urte hurrena borobiltzeko edo modu batetan, hemen jotzera eskaini ziren, eta gu, enkantauz, obviamente. Gonbidatu ziguten hori, nahi zutela zerbait berezia egin, eta nola beti esan duten Josu Jon izan dela egintzako ezak zer, behiek esango dizuete. Bueno, ez dakit, ni bota nuen eta jende guztia zizen emozionatuta, joko ditugu pare bat abesti ezak zer, eta lortu zuten, taldeak lortu ez zuena, da berriz kartzea. Guztiak, kontzertuan guztiak, gainera hori... Guztiak instrumentu batekin eskuan, eta guztiak suposatzen da entzuten ziren. Bueno, hau ez zen entzuten. Ez, kontua da, esan duzu, profesionalizatu dira, eta guztia daukate haien inearrak, ez da, zigotzen zela. Etxen entzuten, egia da. Entzuten. Osea, desafinatu da genuen, bazen pantaiak ez joazelako, monitoreak ez zeuden pitzarita. Josu Jonen edara. Everybody now! Last Monday I saw you while I was walking down the street. You were down there hitting on my people with a stick. Ikusi genuen, hori lehen aipatu ditugun taldeak, 80 hamarkadako taldeak, Londreseko taldeak eta hori, bazituztela guztiak teklatua ezak zer. Eta hasi ginen agian entzuten reggae pixka bat gehiago edo jamaikar musika gehiago, eta esan genuen, beharko genuke beste teklatu bat edo. 2016ko udan, Matxik, esan zidan, Matxi eta ni herrikoak gara, eta esan zidan, zegoela Iruñan talde bat, eskabidan ditzen zena, eta ari zirela bilatzen tekla jotzaile bat, edo pianista bat, edo hori. Hori, igual izan da, nire bizitzan lagun batengatik egin izan duan gauzarik hoberena, tio. Benetan, ez? Eskimalorekin elkartzen nintzen ni nire etxean, hor, etxeko nola garajean, eta baginen musikari frustratu batzuk, jotzen genituen gustatzen zitzaizkigun abestiak, berak gitarrarekin eta ni bateriarekin, baina inolako arrakasterik gabe, ez genuelako ez da basu bat apainatzen, eta askotan esan genuen, cagüen Dios, ojalá tener un grupo contigo sin ti, pero los dos tener un talde, eta oso polita izan zen niretzako edo esanguratsua, Imanol Eskabian taldean sartzea, azkenan, Eskabian eta Erdoilek, ez dakit mila gauza elkartrukatzen genituelako, lagunak, juerga espazioak, ingurua orokorrean. Eta, Imanolen kontuarekin nire ditzen egiz, egon nintzela lehenengo ensaioan, Imanolen lehenengo ensaioan izan zela Antonioren bajeran. Hostia. Eta, ni egon nintzen ensaiatzen, ez dakit bi edo hiru ensaio gitarra, y yo me la gozaba, yo decía, me la gozo, era un paquete. Eta hor, justo, ya erakizutela de, venga, beñat, a tomar por culo, chaval, que aquí hay un pianista de la hostia, arrancar aquí. Hasieratik nik uste dut izan zela feedback oso polit bat bere artean eta taldearen artean, ez? Ni hasieran egin zitzaidan nahiko arraroa beraien izenak, ez? Ziren Antonio, Nicolás, Santi, Tasio, ez ziren izen oso normalak, ez? Eta Garatea, zera Inigo, ez? Baina, orduan, egin zitzaidan nola arraroa, ez? Baina gero, ezagutu ginenean, hori, ez ziren pertsona normalak. Nik uste dut Eskabian ezagutu genituela guk elkarrekin jo baino lehen, ez? Eta bagenekien hor, Iruñatik bazebilela talde txoren bat hor, eska musika egiten, pixkat, gure antzeko royal antzen zuena, ez? Oraindik ez genukan grabatu lehenengo diska. Ari ginen ja konposaketak amaitzen eta ja diska bukatzen. Eta justu izan zen Zartakokaren azkeneko diskaren aurkezpena. Aurreko urtean egin genuen Tafalla for the Rudis, eta horrengo gunean ere gure diska aurkezteko esango nuen, montatu du zerbait. Ezen deitu Tafalla for the Rudis, jaleo jotzen zuen, eta punk talde bat zen ez esan genuen, de Rudi no tiene, hostias. Orduan deitu genuen Tafalla for the Kids. Sekulako ilusioa egiten zigun Naken eta Bilboko jende hau Pantxekoak ere Tafallara ekartzea, eta hor plaza erdian plantatzea pintxada bat, eta nola ez beste taldea nahia guretzatzen Eskabidean, ez? Gu batez ere ohituta gaude Euskal Herri maila mugitzera, ez? Kontzertu ikusteko eta horrela, eta lehen aldia uste izan zela Tafallan, Zartakokarekin. Gu berez, Zartakoka ikustera joan ginen, gonbidatu gintuztelako hauek ez dakiz zer, eta bat zeuden hor mutiko taldetxo bat,
instrumentuekin eta euren gurasoak ikusten la hostia, eta esan genduen, hostia, bese hauek dire eskabidanekoak, eta egia esan pasa gendun dela letxe. Egun hori, bai, egiten zaigula pixkat ilusioa. Nik uste dut, Tafallan ez genuela jo Ordura arte eta gainera Zartakokarekin. Ja, bueno, Zartakoka zela lehenengo referentzia, baina. Eta, ginen oso pozik motibatutak. Maketatik, oso denbora gutxi pasa zen lehenengo diskoa karatu genuen arte. Egia esan maketak, gure inguruko jendeari, ez dakit, gustatu izitzaion edo ez dakit. Lehenengo diskoak, berez ez dauka izenbururik hola... da eskabidean, ez? Mitiko lehenengo diska direla taldearen izen bereina. Eta grabatu genuen Arbizun, Peio Eskalarirekin, estudio bat. Y Shanti se puso en contacto conmigo a través de Juancho, me quiso localizar por email y pues fue una sorpresa para mí. Y cuando contactaron conmigo, pues ya enseguida vi algunos vídeos de YouTube y tal, y y fue sí grata sorpresa, porque además ya vi que hacían algunas versiones también de Eskalariak, Jaya, Eskalari Rude Club. Bai, bere izan zen lehenengoa gure txokoetara etortzen eta abestiak grabatu aurretik entzuten. Eta aholkuak edo ematen edo... Bai, kolaboratu zuela proiektuan eta sakonki gainera. Hombre, pues es el primer paso, ¿no? La producción empieza ahí, ¿no? El primer contacto con la banda, pues quiero ir a un ensayo vuestro, conocer un poco cómo tocan, cuáles son sus virtudes, las limitaciones y luego, pues los consejos básicos, ¿no? También. Llegatu eta orduri denok, nik uste dut peskat. Claro, guk zenbat urtekin, hori. 17 urterekin eta llegatu tipo heldu bat. Opa, ¿qué pasa? Soy Peio Eskalari. Así que todos... Eta hor, bajeran, Antonioren bajeran, apelotonauz, jotzen, venga, a ver, ¿qué tenéis aquí, Eta seginen jotzen, eta tipoa oso majoa gurekin, eta... Bai, aholkuak emate... La verdad que en ese momento les hice bastantes propuestas, me volqué bastante con ellos, porque la verdad que, fue un grupo que desde el principio les conocí, me enganchó mucho, conecté con ellos rápido y además, yo cuando me vuelco en una producción me gusta ir hasta el fondo, ¿no? Entonces, sí, les hice bastantes propuestas, la verdad. Y luego, pues con responsabilidad, porque igual cuando lo vives en primera persona, que yo lo he vivido, igual no eres consciente del momento y de la trascendencia que luego puede tener para tu carrera un primer disco. Entonces, pues esa responsabilidad de decir, ostras, vamos a intentar ir haciendo las cosas bien, ¿no? Desde el principio, porque luego, al final es un disco que queda para toda la vida. Y de hecho, pues hay canciones que siguen sonando, ¿no? Arrazoak dira y todas estas, pues siguen ahí. Entonces, igual ellos no eran muy conscientes de esa trascendencia que podía tener. Ni oroitzen naiz hasi ginela justo bateria grabatzen, eta ez dakit bukatu da zegoela edo ez. Esan genion, Peio gaur, ez dakit ze ordutan bukatu behar dugu grabazioa, Joan Margarelako Lasartera kontzertua dugula. Peiok momentua senatzen guntu, eta zergatik egiten duzu ez, taldeek zute hori egiten, taldeek diskoak garatzen daudenean, diskoak garatzen daude, eta motxilak hartu, eta Lasartera joan ginen. En mitad de la grabación, pues de repente, un día, yo creo que era un viernes, me parece que era un viernes, y oye, que tenemos bolo en Lasarte. Y ahí va, ¿cómo bolo en Lasarte? Pues estamos aquí en mitad de la grabación. Sí, que tenemos concierto y además, claro, una banda que está empezando no tiene dos backlines, no tiene un backline para el directo y otra para el estudio. Se llevan sus guitarras, su batería, el otro Tasio con la voz, forzando la voz, porque en el directo pues muchas veces tienes que forzar la voz, ¿no? Y estás en mitad de una grabación y dices, ostras, tú. Entonces eso, pues cosas que chocan, ¿no? Ni negoen, seguro kontra. Nola jo behar dugu kontzertu bat grabatzen gauden bitartean, baina hauek izan dira beti cabezas lokas. Zer da, Reggaefiber da irratsaio bat, ja da 13 denboraldi bete dituena, ibilbide bat egin duena Zangotzako ikastolan hasita Infozazpira pasatuz, eta orain Naiz Irratian dabilena.
Infozazpin ginenean, erabaki nun, zerbait gehiago egitea, irratsaioaz gain, kontzertu bat antolatzea. Orduan 2 urtetan, 2015ean eta 2016ean antolatu ziren bi kontzertu, eta horietako batean, bigarrenean, etorri ziren Eskabidean. Eta hor ere importantea bai, irratsaioan bezala, euskal taldeak egotea, eta talde gazteak dudari gabe, hori oso garrantzitsua izan da. Bai irratsaioan eta baita ere kontzertuan, jaialdian, lehenengo urtean Zartakoak ekarra eman genuen, pixkat rol hori betetzen ez da, euskal eska talde gaztaren rol hori betetzen, eta bigarren urtean rol hori bete zuen Eskabideanek. Hori bai izan zela guretzat lehen kontaktua reggae munduarekin edo ikusi genuen, reggaearen estenan edo jamaikar musikaren inguruan estena bat existitzen zela, eta jende pila zegoela atzetik. Jo genuen Euskatalitesekin, eta hor, uste dut denak txundituta geratu ginela ez, ze ikusi genuen nola jotzen zen benetan eska musika. Eta hortik aurrera nik uste bai sendotu finkatu genuela gure estiloa zein izan behar zen edo gutxienez demoraldi horretan hasi behar genuela entzuten hori. Musika jamaikar gehiago eta jamaikar musika gehiago eta bai, hori ginen superzale eta batez ere hori ikusita jende gehiago zegoela. Han ezagutu genituen Pablo, Ando, Pantxeko lagun asko. Etorri zirenean Reggae Fever Festera, eta Reggae Fever Festa azkenen festo oso txikia da. Zer antolatzen genik eta lagun batzuen laguntza. Erekin orduan, dirurikan ere ez zegoen eta azkenen dirua kamiseten salmentarekin eta sarrerarekin, ez da? Eta, etorri ziren kontzertura, eta gozatzen egin zuten lehenengo goz izan zela, kamiseta bana erosi. Reggae Feverreko, orduan, pixkat beraien burua kasi ordein duzutela kontzertu hortan, ez? Baina kurioso izan zela, joan zinela ara, eta lehenengo izan zela kamiseta bana erostea, Reggae Feverroka, beraz eskerrik asko. Izan zen nola lehen kamiseta de reggae eta nola identifikazio bat ez guk reggaea. Eta erosi genuen guzti Reggae Fever. Bai, eske batez ere uste dut musikalki eragin handia izan zuen guregan. Izan zen estiloa izan genuen, hau da egin behar duguna. Hau izan behar da, gure estiloa hemendik aurrera, edo saiatu behar gara horrelako abestia eskortzen. Izan zelako, hori berak diona, jazkeraletik lehenengo eskinak, super eskinetos gainera, dantzatzen jamaikako bideoetan bezala, eta baina, izan zen nola sartzea beste errealitate batean, eta eman zegoen pila buelta hori ikuste, eta gainera izan zen lehenengo diskoaren grabaketan, baina argi geneukan ja urrengoa, izan behar zela laizter, eta gainera izan behar zela super jamaikano. Inori eman behar badiok ire bihotzeko gitza, kontu zibila di motel, hortxe baitze bile gaitza, eta nor pentsatzen zian, ez esanen zuela, kartak maiaren gainean, jarrita jaso zikala. Bigarren diskaren izenburua Bideak Darrai da, eta barainengo Lanabean grabatu genuen Marti eta Diegoren eskutik. Izenburua Bideak Darrai, ikusi genuenez gure bidea izango zela eska musika, horregatik jarri genuen Bideak Darrai. Hemen barainengo Nabean gaude, grabazio estudio bat da, baina betianik ere nolabait nahastu izan ditugu grabazio estudioa dena, eta gero parranda edo kontzertuak egiteko lekua ere, eta nolabait ere musika komunitatea garatzeko espazio ireki bat bezala ikusi izan dugu beti barainengo Nabea. Konposatzelanak, garai horretan, Alkozen ensaiatu genuen pila bat. Bai, Alkotzen, gero ere Murugarrenen, Muzkin ere, eta, Noineko sala txiki horretan, ez? Kotxambroso horretan. Julenek hori, letraen arloa edo esparrua berea zuen eta hizkuntzan erraztasuna zuenez, bai
hori, hitzekin, hizteki aldetik, gramatikalki eta errimak egiteko. Eta bai, esparru hori hartu zuen eta berak garatzen zituen ideiak bota eta gero agian bai denon artean aztertzen genuela edo ez, zein izan dartzen abestiaren mezua edo ze ikuspegi eman edo ze, eta gero berak gure ideiak erantzuten zituen eta itxura ematen zion. Taxok idea bat zuen eta Julenek egiten zuen pixkat apaindu edo ongi jarri. Hori da, bazekilako nola idatzi edo, igual hitz bereziak edo lako, ez izatea hori, esplizito baizik eta zerbait igual edo poetikoagoa edo landuagoa edo txukunagoa, ez? Gainera, nik uste dut, gainera baita izan zen Imanolekin batera ez aldaketa hori. Hartu zuen hor lekukoa eta hasi zen bera, nik uste dut hori bigarren diskoan badu kriston garrantzia Imanolek abesti askorekin bere izan zela lan egiten zuen apila bat eta salara joan, hartu zuen pixua. Pixu handia, taldea. Gai zen eta gai da abesti bati kriston itxura emateko. Eta ordan nolabait sortu zen hor, nik uste momentu horretan, eskabianekoek esan zuten aizue. Hemen egin nahi dugu, gainera nik bai flipatu nuen, eta oraindik egun hauetan pentsatzen egon naizela, flipatu nuen, eta oraindik flipatzen dutez, daukazuen nolabait seriedade horrekin, eta etorri zinetela eta esan zuten aizu. Egin grabatu behar dugu 2 astetan, ez dakit noiz abukatu behar dugu, eta no seke, eta ez dakit zenbat abesti izango dira, eta horrela. Joder, estos chavales, como vienen, tú, eta... Venga, pues aurrera, ez da. Oso gogoan dut, lehenbiziko demo bat bidali zutela. Bai. Ez dakit hori non izan zen grabatua, baina bidali zuten demo bat, esateko, hau da gutxi gara bera, grabatuko duguna, hau da. Eta batean, nik beraietaz, eskabidean entzundan dituen gauzak. Eta batean, hemen grabatuko zen diskorretarako demoan, zen, gutxitan gertatu zait, entzutea demo bat, esatea, ez daukat ezer esateko. Eta hau grabatzea, hau nabean grabatzen baldin bada, hau da. Grabatu genuen, hori denak batera. Aurreko diska, egin genuen beste era konbentzional batean, lehenengo bateria, guztia, gero bajo. Eta hemen izan zen denak batera. Sala berdinean eta kaskoekin entzuten gure artean begiratzen, pixkat jamaikar estilo horretara, ez? Egia da iritsi eta entzuteko aparailua jartzerakoan, irrati bat sartzen zela. Radio Kandela. Radio Kandela, eta... Justo zegoelako paretanen kontra, nabe batzuk ziren, eta justo ondokoa zen diskoteka bat, eta gainera zeukaten irratia, eta zen Radio Kandela, eta orduan entzuten ginen gu, atzetik salsa eta batxata, eta hostia. Nolabait, gure grabazio teknikak eraman izan algenituen oraindik haratago. Hartu genuen Lizarratik alokatu genuen piano bat, hartu genuen organo Hammond bat ere Josu Erbitiri, eta Lesliearekin dela rotore bat ez dakitzer, Xantiren kontrabasua ere. Orduan ere horra jotea berriz ikasketa bat izan zen. Egin genuen gainera aurkezpena Rotxapako gaztetxean, eta jendea jaitsi zen Rotxapeara gaztetxera eta sartu genituen erdoilekin batea 800 pertsona eta hor bai izan, ostias. Ikusi genuen ia beteta zegoela, eta hori ere izan zen, niretzat horri izan zen egiten antes y un después. Ikusiz, ez dakit Iruñeko bi gazte taldek zenbat mugitzen zuten Iruñan, eta gaztetxe batean, salarik ez ezer, eta izan zen, izugarria. Zelebrazio hori dena autogestionatuta, guk montatutakoa, gure esfortzuarekin, eta nik uste izan zen unkigarria momentu hori. Ez genuen espero, beste jente. Oso berezia ere, guk dena montatu genuen, ekipoa kontratatu genuen, teknikariak ere kontratatu genituen, izan zen dena autogestionatua, total. Nahiko berezia izan zen, baina nik egia esan da, igual disfrutatu nuen gehiago aurreko aurkezpena Arranon. Txikiagoa zelako, gaina. Txikiago zelako, ez dakit, niretzako berezia izan zelako, eta igual lehenengoa izan zelako ere bai, haiekin edo. Edo hasiera pizkat, elkarrekin egin genuen nola, edo egin dugun ibilbidea horri hasiera eman ziolako, kontzertu horri. No zen, niretzat oso berezia izan zen hemen jotzea. Gainera zu erretxapeako izan da. Ni asanbladako kidea eta kriston ilusio ematen zidan. Eta dena atera zen bastante ongi, uste dut. Orduan izan zen kriston txutea ere ez.
bigarren diska atera eta horrelako erantzuna, ez? Sentitu genuen ez dut lagun askoren babesa zentzurretan, ez? Ze, bueno, teknikariek ere lagundu ziguten egun horretan, ez? Bueno, pues yo la verdad es que hace ya unos cuantos años yo estaba currando en una empresa y de casualidad pues trabajaba casi siempre en las chondas y tocaba Escabidian mogollón de veces y conforme pasaba el tiempo pues al final pues nos íbamos conociendo más, ibas haciendo más relación y a partir de ahí pues nos llamaron, iban a hacer la presentación del disco en el Gaztetxe de la Rocha, del segundo disco si no me equivoco, y nada, me llamaron a mí y me dijeron, oye, nos gustaría que estuvieras tú. Y a partir de entonces es cuando ya empezamos a tener una relación ya más personal, fuera de lo que es la relación laboral. Y llegó un día que ya me dijeron que a ver si me apetecía ir con ellos de técnico exclusivamente. Y desde entonces, pues aquí estamos. Y entonces eso, pues de conocernos poco a poco, se hizo aquel día que para mí fue bastante histórico, que fue el día de lo de la Rocha, aquella presentación de Escabidean, que en ese momento le llamaban a Iñaki para que montara el equipo. Y fuimos Iñaki y yo que le fuimos a echar una mano. Le dije un día a Anaut, joder, pregúntales a ver si les hace falta algún técnico, yo que sé, algún otro bolo y tal. Y yo creo que Anaut les preguntó y yo creo que fue mi primera vez con ellos en jornadas de Ansoain. Así como que fuera yo de técnico de luces fuera de la empresa. Y ya desde entonces, también hasta hoy en día, con ellos. Es que la cosa es que no ha sido por nuestra parte solo. Me explico, o sea, nosotros hemos ido entrando cada vez más porque ellos nos lo han permitido. O sea, ellos nos han dado como esa potestad para decidir X cosas técnicas o incluso dar opiniones de temas o dar opiniones de conciertos, ¿no? De directo, de oye, mira, hay que cambiar esto, hay que hacer lo otro, hay que... Y para ellos, ver que tienes una persona que está con ganas de trabajar y de ayudar al proyecto, creo que para ellos eso ha sido muy importante. Al final, ir con ellos de bolo es un motivo profesional, ahí vas a trabajar, pero aparte de eso, es que vas a trabajar con tus amigos. Pantxen ideia edo helburu bat izan da Euskal Herriko euskarazko reggae eta ska taldeak publikatzea biniloan eta bultzatzea. Eta da gure kultura Jamaika, Rojaleko kultura hori gorakada bat izateko, ez? Eta nik uste dut helburu berbera geneukala bai Escabideanek eta bai Punch Recordsek, ez? Euskarazko reggaea plazara jalkitzea. Eta guk herriko kolektiboetatik gatoz, orduan oso politizatuak egon gara gaztetatik, eta bi gauz horiek batzea guretzat ezinbestekoa da. Eta ikusi genuen, Escabideanekoek ere oso eleganteak zirela ere, euren aldarrikapenekin, eta ez bakarrik letretan, baizik eta gauzak egiteko erarekin, ez? Zelan autogestionatzen zuten dana, eta zelan eramaten zuten taldea, familia bat bezala, hori hasieratik ikusi genuen, eta euren arteko amodio hori guri helarazi ziguten eta guk bolkatu ginen zeharo, porque superpolita da hori eta hori ez, eta horrek ere asko batu ginduen. No sé si Escabidean necesitaba a Punch o Punch necesitaba más a Escabidean, ¿no? Realmente no sé cuál es, o sea, ni siquiera hoy en día podría definir quién se necesitaba a quién, ¿no? Zan zen, nola ustut, niko ala bizi nuen behintzat, bien artean ornitu egin ginela, ez, eta beraiek, ari ziren nola Punch kolektibo bezala azten, eta gu ere talde bezala azten, eta hor izan genuen elkartruke bat, ulertu ginela, eta atera genuela vinilo hori edo. Eta ja Punch eratuta zegoela, esan genuen, ostia, hauek, ez dakit zein bestek, baina hauek eduki behar dute Punchekin single bat. Eta horra ziginen bastante mugitzen ja alderdi musikala, beste partea ezagutzen genuen elkar eta genekien dana zuzenean aterako zala. Eta justo hori, Punch
sortua zegoen, duela gutxi, eta esan ziguten hori, guk aterako dizuegu, lagunduko dizuegu ateratzera. Salió un vinilo color moco fantástico que la gente se vuelve loca cuando lo pinchas, ¿no? Y al final eso es lo que ha quedado. Agortuta, agotado. Agotado completamente, ¿no? Eta nik uste dute Eskabideanekoekin ere daukaguna dela konfiantza. Ja, pasatu dala ja talde bat direla edo dena delako, ja kolega gara. Gure etxeko giltzak ja dituzte eta gana, ja dira gure familiakoak. Nik uste zela taldeak momentuan bizi zuen momenturiko politena, gorakoena edo zen ginen denok enkantauz, kontzertua, venga, noan, jaten ginen denok erotuak. Baina urte horretan eman genituen 45 kontzertu uste dut. Izan zen pasada bat, astebururo, 2 edo kasi hasta 3 kontzertu, edo egun berean 2 kontzertu edo horrelako erokeriak egiten genituen. Bai, aldatu zen pixka, kontzertua jotzen genuen baita ere repertorio guztia ziren gura bestiak eta gian bertso bat, ez? Lehenengo diskoarekin ziren 11 besti gureak eta gero beste 8 bertsio. Ja bigarren diskarekin jotzen genuen kontzertu oso bat gure musika. Bi esker peina etortzeagatik, bi esker atortzu, gonbidatzeagatik, segi eszena lokala sustatzen, Iruñeko eszena! Darrai diska aurkezten ari ginen, eta, izan zen hori, uda bukatu zenean, Xantik erabaki zuen taldea uztea, eta momentu horretan izan zen oso gogorra, guretzat, ez genuen espero, ez, eta, genukan nola pina hori egina, 8 ginela, 8 eta denak egon bar ginela, ez, eta izan zen nola oso txoke handia, eta ziren, ez genekin nola kudeatu horrelako gauza, izan zen nola, baina ezinezkoa da, ezin genuen ezinetxi. Xanti joan zenean, egin genuen gero bilera bat, ez, gure artean. Marabia Gaztetxer. Horitzen dut bilera hori oso latza. Nahiko katastrofikoa, baiz, taldekide gehiok ere, bazuzkaten dudak, jarraitzeko edo jarraitzeko, edo egin bar genuen, izen aldatu, beste proiektu berri bat, edo... Izan zen, Nik uste pasatu zirela egunak, eta ja atera zen The Black Bears ideia eta bar, eta guztien artean, eta zerbait egin bar zela, ez, golpe bat eman zaiola. Ez que hori, bilera izan zen nola oso bajon eta momentu oso latza, baina era berean ustut, atera ginen izan zela nola, hau ezin da horrela bukatu, egin bar dugu zerbait, hemendik gora joan bar gara, ez, jarretu bar dugu, Eta, gero baita ere hasi ginen hona etortzen. Konposatzera. Guirurok, Tasio, Imanol, eta ni egon ginen hemen konposatzen, baina pixka eta loko, ez baita ere pentsatzen, ez? Disko bat atera bat zela, baizik eta izatea ez aitzaki bat, musika dago, eta nik uste dut baita ere beste taldekiak entzun da musika zegoela, ez? Guztio baita ere, garatea baita ere, konposaketetan beti ibili dela, berriro ere hartu genuen guztio berriro abiadura, edo esan genuen, hau musika dago gainera, ez? Bai. Nik uste dut hori ez dugula ahaztu behar. Musika izan dela beti, nahiz eta laguntasuna, beti hitz egiten dugu laguntasunaz, baina nik uste dut musika, adibidez, gaur egun Debako, Bilboko jenderekin harremanak edo nola bizi garen, nahiz eta Eskabidean eta laguntasuna izan, baitaren musika izan da beti erdigunea eta... Ardatza, bai, eman diguna, eta momentu hortan nik uste dut izan zela, bai jendea tortzea, baina baitaren musika eman zigun. Bai, gainera, goratzen dut Tasio baitare ez, nola... Beti egin dituela eta gaur egun egite ditu gure diskoen diseinua guztia eskuz eta bar. Eta momentu hortan baita ere berak atera zituen bere taldeko lanetan, ez? Bai konposaketan, baina baita ere diseinuan eta bar. Atera zuen indar bat, goratzen du zenbat liburu erosi zituen 3 eta olako liburuak. Ez, ikusi dut diseinu hau, ez dakit nola jartzen baduzu, biribila badira, segun koloreak. Logoa egiteko, Eta manzion kriston buelta, eta hortik ateratzen gaur egun erabiltzen dugu logoa. Tipografia, pizkat estilo hori. Bai, manzio... Zen dena nola
berrikuntza bat, ez? Osea, talde bezala berrikuntza, jende berria taldean, irudi berria, logo berriarekin, eta musika estilo pixka bat irekiagoa, anitzagoa, izan zen 3 hilabetetan de tocar fondo, eta bazirudela hor bukatu behar zela dena, eta, dena replanteatza eta izan zen hortik, gero ja, goraino, baina más que nunca, en plan, zentzu personalean de a tope, honekin a tope. Nik uste dut egin genuela berriro ez, nola, Iturraman bezala 15 urtekin, nola, hau defendatu da horrela eraman ezin da apurtu. Zeuden bibide, edo aurrera gora a tope, edo hor bukatza taldea, eta... Hartu genuen bestea, eta, bueno, nik uste dut ongi aukeratu genuela bidea, hortik aurrera. Bueno, yo llegué en 2018 y me mandó un WhatsApp Nico porque le habló Beñas Rodrigo porque les recomendó a estos que hablasen conmigo porque se había ido Santi y eso, andaban buscando bajista y pues yo entré ahí en octubre de 2018. 2018ko bukaeran izango zen azaroan edo abendu aldera edo. Bueno, nik jaso nuen dei bat Antoniorena. Kontatzen zigun nola buelta bat eman nahi zioten taldeari, eta orduan pentsatu zutela ondo egongo litzatekela 3 neska sartzea ahotsetan. Bueno, nire lehenengo kontzertua izan zen Arrosadiako jaietan. Justo asteburu hortan Julenek bazitolako ez dakite azerketa asko edo, eta favore bat bezala eskatu zian kontzertuetan jotzeko. Berdina gertatu zen 2 edo 3 urte beranduago, eta ja azkenean Julen taldetik joan zenean, taldekideek edo uste zuten aukerarik erosoena edo naturalena ni hartzea zela. Eta horregatik sartu nintzen ni taldean. Y sí que confiaron en nosotras, aún sin conocernos, de decir, estas chicas pues parece que cantan guay y además que parece que hay buen rollo y demás. Y la verdad es que al final se vio que funcionó. Eroso interesgarria da ere, Blackbeard sartu zienean, hor egon zen aldaketa, ez? Ze talde gutxik egite dute, edo abeslari gutxik egingo lukete, Tasiok egin zuena, ez? Tasiok kendu zen erditik, hasiera batean, Blackbeard sartu zien pixkat koro bezala, ez? Baina gutxenak oian dira hartzen, presentzia gehiago jaia frontman paper hori hartu arte eta erdigunean kokatu arte, orduan. Tasiok utzi zion protagonista izateari, haie gutxinaka sartzeko. Goratzen ez, hasieran arraro egin zitzaiala, ez? Honena ahots asko gustatzen zitzaian eta ahots batek markatzeu pixka taldea, eta batean aldeatzea, esaten, ostia. Baina gero atera zutenean ja neskekin hori haien 3. diska, izan zen pasada bat, argi ikusi zen, izan zela erabaki guztiz egokia. Eta gainera, talde bezala evoluzionatu dutela eta jakin izan dutela bete aurkezten zerbait berria. Eta uste dut, ez ginela kontziente, ez? Hasieran zer izango zen benetan, ez? Fue mucho cambio por eso, porque de no hacer nada en todo el año, de repente estábamos todos los fines de semana montones de conciertos llenos de gente. O sea, ellos estaban acostumbrados porque había sido todo súper escalado, ¿no? A ellos poco a poco, ¿no? Después de mucho trabajo, cada vez les escuchaba un poco más de gente, tenían un poco más de conciertos, mejores conciertos, pero para nosotras fue de un día para otro. Cambia que se vuelve, por lo menos para mí, la primera prioridad y el primer compromiso en tu vida. Bai, izaera diskan, konposaketa era bat aldatu zen abesti guztiak edo ia guztiak eginak edo finikitatzeko jaso genituen, ez? Bai Manolek, bai Antoniok edo Tasio ere hortik ibili zen pixkat gauza horietan, asko saiatu ziren diska hori aurrera ateratzean eta musikalki aurrera ateratzen haiengatik batez ere. Nik uste ideiak izan ditugula denok, baina Imanol bazekien nolatera aurrera ideia hori. Diska musikalki bukatzen zijoan einean, diska non grabatuko genuen erabaki behar genuen, eta guk
taldeko batzuk genuen ikusita, bai YouTubeen, bai dokumentaletan, bai Peiok esan zigun lehendik, haiek grabatu zutela izka bat Garate Studiosetan, eta baloratu genuen eta esan genuen aurrera, han grabatuko dugu, aukera sortu zaigu, aukera izan dugu eta bertan grabatu dugu. Una locura. La verdad es que la oportunidad de grabar un disco y además en un sitio como Garate, dices, hostia, pero ¿por qué y de dónde ha venido esto? Ja bertan grabatzea placer bat da, pues bertan grabatzea kakirekin, da pues ametsa egia bihurtzea. Osea, nire harrapatu ninduen pixka de sorpresa bezala, olako talde bat, hain gaztea, baina hain garbi dazkanak hori bere referentzia zintzu dian, ze musika nahi duten, eta haien artean alako dinamika izatea, harrapatu ninduen pixka, baina hori nondik atea dira. Esperientzia niretzako oso polita. Sartu ginen, hori, berez, Garate Studios da landetxe moduko bat, orduan izan ziren gure oporrak. Horrek asetzen zituen, Eskabideanek zituen bi premialde batetik musikala, abesteak grabatzeko eta bestetik ere beti nola izan garen familia bat eta elkarrekin mugitu garen toki guztietara, bertan aukera izan genuen gustura egoteko. Bai, nabaritzen da konbibentzian ere, praktikan jarri genuen, urte guzti hauetan egin dugun pina eta... Hor sendotu ginen ere. Bai, sendotu eta, pixka batero bihurtu ere, ez dakit. Alde hortatik ere lehenengo diskan asko deigarri egin zitzaidan letren maila. Normalean, gaur egun letren inguruan nire ustez bintzat bastanteko inspirazio falta ikuste, edo ez ikusten gauza. Eta beraiek zein nolako importantzia ematen zieten eta ze letraz askaten lehenengo diskan asko deigarri egin zitzaidan. Eskabideanen beti gustatu izan zaigu zuzenekoetan aritzea, entzulekin eta musika trukatzea eta bizitzea, eta hori etzen posible. Orduan horren aritik konturatu ginen, hirugarren diska agian jendeak ahaztu zezakeela eta ez dakit nolabait bizirik mantentzeko erabaki genuen beste hurrengo diska bat ateratzea material berria sortzeko eta bizirik irauteko. Eta bigarrengo disko ikusten dut, askoz ere konzeptualago bezala. Hau bai da Jamaikako estilo garai batekoa, honea Iruñara ekarrita. Orduan guretzako hori bada holako talde gazte bat izatea hemen musika hori egiten. También gracias a que Kaki nos daba la confianza, ¿no? De decir, oye, graba las veces que haga falta y hasta que te quedes a gusto. Gauza hon bat dauka, dela badaki ze nivelera arte alizun pizkat exigitu. Orduan, bera badaki ze nivela daukazu maila, ze maila daukazu zure instrumentoarekin, eta gaizki ikusten badizu, ez dizu exigituko. Baina pizkat motibatua bazaude, bera animatzen dizu, eta nik uste dut ez garela inor sentitu hor deseroso, grabatzen, eta da horregaitik. Y la verdad es que luego al final era uno más, porque además siempre venía a desayunar, nos traía el pan, se quedaba a desayunar con nosotros, luego se quedaba a comer también. Taseok egozizun butanillo bat, eta kriston eltzia danontzako potaje egiteko egunero. Hori neguan izan dira diskak, orduan zan egunero eltzekoa, jartzen zuen sukaldean hor eltzekoa, eta danakan jaten genuen kuadrilla modun. Horaitzen naiz, egon ginela egun bat elektrizitateri gabe, egon zelako kriston tormenta, eta Kaki egon zen gurekin, eta zirudien egoen kaleko sketch bat, denok horrela sofan, eta Kaki aulki batean eseririk, horrela kontatzen, jo konkortatu, mitiko, zan zen guretzat, super, asgarria den zeo zer. Atean nintzen, hemen, hainbeste jende, kontatu behar da, bizi gehala denok hemen barruan, eta hauek kristo jende pila diala. Eak bakarri ja, balin badia 10, gero etortzen dira, lehengusua, beste primoa eta bestea, 15 lagun, 18 lagun juntatzen ginean, zan, eta orduan, alako batean, egun batean, junitzen, azkenean ja, bukatu eguna, eta banoa ja, nahola, lepoaino, banoa etxea, eta jatakotxe hartu, eta hor goian indoala, mobil jautzi dut. Buruare bai, ez da. Eta bueltan entorren nintzen, 5 minutu,
5 minutu pasan dituen, etorren izan, giltzakin atea itxi, ireki, berriro, mobila, eta bueno, zeuden, bat hankaz gora jarrita, beste hankatik giltzen ziola beste bati musika atope jarrita, baina 5 minutu pasata, ja, era bat zeuden eraldatuta, ja, ematen zuen, bat, santu guzin eguneko festaoitako bat, eta orduan esan genuen, jo, eske, gugeatu histori bezala zen zen. Jabea etxetik juten danean, ateatzen dira muñekoak joe azpitik eta... Fue triste sacar el disco de Izaera y no tener la sensación casi de haberlo presentado, haberlo tocado en más conciertos. Guk egin genuen modu batean edo bestean kriston apostua urte horretarako, 2020 urterako, hainbat Euskal Herriko areto edo kapitaletako, hiriburuetako areto nagusi ia guztiak hartu genituen, eta íbamos a tope horrekin. Eta hasi ginen, eta denok dakigun nagatik, gelditu izan genuen gure lehenbiziko gira. Es cuando vas con ganas de enseñar todo lo que has estado preparando, ¿no? Los primeros conciertos que encima son en salas que alquilas tú, que la gente paga por verte y que estás enseñando algo nuevo, ¿no? Igual ez gara konturatzen, baina, ostras, ikusten duzunean kontzertuak betetzen direla herrietan, ez guztietan, baina, askotan bai, eta txosna handietan jo ahal izan dugu, eta jendetza egon da, atortxun jendetza egon da, eta joder, konturatzen zara, bai, ostras, jendeak entzuten zaitu, eta zerbait zara jendearentzako, eta... Baina guk barrura oso naturalki bizitzen dugu. Laugarren diska, garaten garatu genuen bigarren diska, gure laugarren diska irizarzik ginen, orkezpenetan justo kontrakoa pasaitzen zitzaigun, ez? Hasi ginen pixkat baldintzekin eta gero ja hasi ginen jotzen, eta gaur arte ez. Azkenean kontzertu pila bat eman ditugu oso politak eta bizi izan duguna, edo bizitzen ari garena da harrigarria. Bai, nik ez dakit diskarekin edo batez ere, bai, Doia Lorena eta Claudia sartu ziren momentutik, uste dut izan zela gehiago, ez? Arrakasta edo ezakit nola esan, edo ikusten genuela, orain bai gaudela en el punto más top. Debarekin pasaena pixka arraroa da, ez? Azkenean, erlazioa hasi edo gauzatu aurretik, birritan egonak ginen jotzen. Eta iritsi zen pandemia, eta pandemia gauza txarra asko ekarri ditu, baina beste gauza hon batzuk ere ekarri ditu ere. Taietako bat da nabarmentzekoa Deban egin dugun harremana. Ekilarre proiektua atera zuten, bertan barneratu ziren herriko asko. Ekilarre jaialdia egin genuen, COVID garaitik gertetzen eginean, konfinamendutik eta garai hori. Eta hori, batez ere gure asmoa esan, taldiak etortzen zenean, taldiekin tratuen aukitzia, harreman aitia, eta hori, egun guztiko plana egin genuen, asteburu guztiko plana, eta horri egin genuen harremana. Hortik hasi zen batez ere gure harremana beraiekin. Bai, pixkate bilatu nahi zan ere hori ez da dila izan musika taldiak etorri, beraien soinu frogain, kontzertu eman eta martxa ez. Mobide izan zen gu gaude Debako surf elkartean, eta sabasek esan ziguten, Ekilarrerako etzen presupuesto asko, eta taldieri eskintze zen, dirua hainbeste beharrian, ekintzako eguneko zerbait antolatzea. Eta proposatu zen surfitia, eta esan ziguten Luziari eta Biori, eta guk esan genuen baiet. Isa taldekide guztiak etorri zian, bebai etorri zen Niko Naita, egia esan da oso goiza politxa izan zen, kriston barreak bota genitun. Erreza izan da hasieratik, Ekilarren monta genunean plan guzti hori, hori ikuste taldiari asko gustatu zitzaiola plana, hori batez ere guk proposatzen genuenagatik eta beraieri talde bezala ere hori interesatzen zaielako. Askotan, beste talde batzuk ohitura dute tokira iritsi, kontzertu eman eta alde egitekoa. Eta hori gure filosofian ez dago. Guri gustatzen zaigu egun pasa joatea eta gazte asanbladakoak edo herrikoak edo ezagutzea, jende ezagutzea. Eta gero kontzertua eta gero, bota genuen parranda polit bat, Debako baserri baten, eta hor ikusi genuen eskabienoken be aurpegia, ez? Paulina Rubia beste, beste batzuk.
kontzertu horren bueltan, Iruñera, izan zen como depresio bat, en plan de, volver a la vida normal, egon gara hemen, bi egun, en plan, ez dakit, enamorauz. Bai, nire hitz egin zidaten Debako jendeari buruz, eta jo nintzen gutxinaka kontzertetan jende hori ezagutzen, baina ben Debara iritsi ginenean izan zen, ostia, bai dira beretan jatorrak, ez? Bai, herri bezala askok maitatuak sentitzen gara, ez? Harremana da, ja, nik esango nuke pertsonala, ez da bakarrik musikala, baizik eta badago, tratu pertsonal bat beraiekin ere. Para mí eso es lo mejor que nos ha dado este grupo, ¿no? El poder conocer gente gente nueva, que te traten genial y pasártelo súper bien y alrededor de la música. Iratiko janaren kolorearrean. Niretzat edo familia edo konpromesua. Laguntasuna. Experiencias, tanto buenas como malas. Oparia, edo aukera bat. Entre locura y como predisposición a hacer algo y decir, lo vamos a hacer. Ni bizitzetan esango nuke eromena eta lasaitasuna, ez? Lagun talde badala ikusten da, ikusten da oso harreman ona dakatela, parre asko egiten dutela eta beraien artean lagunak dira. Ere bai, eta kutsatzen dute beraien arteko giro hori ere bai. Ikasteko gune bat, ongi pasatzeko gune bat, eta azken finean pertsona batzuk azkenan hori familia bihurtu direnak eta haiekin partekatzen duzula bai zure poza, tristura edo dena delakoa familia bat azken finean. Egia esan, kuadrilla batean egotea bezalakoa da, baina desberdintasun bakarra, kuadrilla honekin musika egiten duzula eta kontzertuak ematen dituzula eta zure musikarekin disfrutatzen duzula. Yo creo que objetivamente vas a un bolo de Escabidean y es un bolo que te va a hacer mover, que te va a dar lo que buscas y que sin embargo, que va a tener una presencia en la actuación y va a tener una presencia en directo que va a llenar. Nik askotan esan dut, jendea galdetzean, uste dutela Nafarroan azken bolan egon den talderik interesgarrienetariko bat, ez? Ze azteko atera da lokatzetatik, hasi da hutsetik, talde bat herri mugimenduaren parte dena, ez? Oraindik ere. Eta talde bat bihurtu dena referente bere musika estiloan, bai jende gaztearentzat, zein lehen bazegoen jende helduarentzat, ez? Eta gero horretaz aparte ira sekulako musikariak, orain dira da pasadan ikusten dituan bakoitzak esaten dut, jo putas, me cago en Dios que bien tocáis, la hostia, pasada bat, kalitate aldetik da zoragarria. Baliabideak eta posibilidadeak bazkate, eta baloreak ere bai, egiteko, dena dakate. Mantentzeko eta aurrera egiteko eta beste 10 urte gehiago, lanean badiar dute jarraitzeko eta zatezut referentzia talde bat izateko. Yo me siento en Escabidean cuando la gente canta sus canciones, que te entra ese cosquilleo por el cuerpo cuando los escuchas a todos. Entonces ya en eso sí que te sientes parte de la banda. Yo creo que Escabidean es algo que se ha creado con 10 años. Nik uste dut Escabideanen momentu oso polit batean gaudela, eta hori ere baloratzekoa da hainbat urteren ostean, ez? Escabidean orain uste dut denontzako dela, guztiaren ardatza, ez? Oso garrantzitsuena da. Baina hortik kanpo edo horren inguruan ere sortzen ari garen beste proiektuak edo harremanak edo ezagutzen dugun jendea eta horrekin ari gara egiten nola beste sare bat, ez? Yo creo que a nosotros nos ha forjado Escabidean, es que hemos crecido con Escabidean. Todas las partes de mi vida, que tengo, son por cosas de Escabidean. Por cosas, por una cosa, por otra. Ya los amigos, los conocidos, los vas a no sé dónde y te das cuenta que, que Escabidean toca todo lo de tu vida, todo. No hay nada que no toque. Entonces dices, hostia, es que ha englobado todo. No lo cambiaría. Euskal